Kaixo egunon, uste gorrin dau eta piztutan goala, bai. Esperientziak erakutsi digu hizkuntzaren biziberritze prozesuan bere biziko garrantzia duela arnasguneek eta horiek babestea eta garatzen oso garrantzitsua dela. Aurtengo lurraldea eta hizkuntza jardunaldien izenburu danok dakigu, arnasguneen garapen jasangarriratz, eta izenburu horrekin azpimarraitu nahi dena da arnasgune eta herri euskaldunek dituzten ezaugarriak garatzeko eta zabaltzeko beharra identifikatuta daula eta horretan indarra jartzen jarraitu behar dela. Gipuzkoako Foru Aldundiak alor guztietan politika publikoak ezartzeko garaian, hizkuntza berdintasunaren aldagaia kontuan izan beharreko elementua dela bultzatzen du. Gipuzkoa eta Euskal Herri orekatu bat nahi badegu, lurralde, ekonomia eta gizarte ikuspegitik, hizkuntza berdintasuna ere ezinbestean jorratu beharreko elementua da. Arnasgunen garapenan jasangarria izan dadin, nahitaezkoa da gune horietan euskararen erabilera sendotzea eta arnasgune funtzional berriak sortzen ahalegintzen jarraitzea. Lurralde eta hizkuntza jardunaleekin ahalegin horretan ari gara. Aurtengoan, 5. edizioa izango da eta horrek agerian uzten du proiektuak eta ikuspegiak badutela eta bultzada eman zion eragile nagusietako bat. Horrenbestez, hemendik eskerrik asko. Ea ba, gaur zer ikasten dugun. Aldundiko hizkuntza berdintasuneko zuzendaria, UEMako lehendakaria, UEUko kudeatzailea, islariok, entzuleok, eta gaurkoan online jarraituko duzuen guztioi, egunon. Egia denbora guztionzat aurrera doan bezala, jardunaldia hauentzat ere denbora aurrera doala. 2014an ekin genion lurraldea eta hizkuntza jardunaldien antolaketari, oinarri eta hipotesi banak eragin da. Arnasgunen garrantzia hizkuntzen normalizazio prozesuan batetik, eta politika guztiek hizkuntza politikan duten eragina. Horiek ardatz, eraginen guztiegoen ebaluazioa hitz egin dugu, nazioarteko ereduak ekarri izan ditugu, garapen jasangarria hitz egin dugu, are gehiago, prebentzioaren ikuspegia gainditu eta lurgune, euskaldunen eta arnasgunen garapen iraunkorra bermatzeko oinarriak zehazteari ekin genion iaz. Eta gaurko irekiera ekitaldirako lehen jardunaldietako hitzaurre izan dut gogoan. Orduan, jardunaldiak 3 erpin indartsuk eusten zuten triangelu gisa irudikatzen genuen. Eta triangelu horren azalera, orube bilakatu behar genuela esaten genuen, lurgune euskaldunak, arnasgune euskaldunak normalizazio prozesuaren erdigunera ekarri nahi bagenituen. Eta nahi bagenuen eremu desberdinetako arduradun eta teknikariekin errealitate hori partekatzen hasi. Eta esan bezala, 3 erpin indartsuk izten zuten triangelua. Eremu instituzionala, Aldundia eta UEMA, eremu akademikoa, UEU, eta eremu soziala, Euskalgintza, Kontseilua. Bidea hasi genuenetik, 7 urte igaro diren honetan, atzera begiratu eta bide oparoa, emankorra izan dela esan dezakegu. Hizkuntza normalizazio prozesuan, arnasgunen zeregina eta garantzia gero eta gehiagok ematen dute ontzat. Lurraldea eta hizkuntza jardunaldien aurreko edizioek agerian jarri dute hizkuntza politika egiten dela politika publiko guztietan eta politika publiko guztioek badutela eraginik euskararen normalizazio prozesuan. Esan dezakegu beraz, hizkuntza politikaen zeharkakotasuna azaleratu dela. Eta gainera, eragin hori aztertzeko eta beharrezkoa denean neurri zuzentzaileak ezartzeko eragin linguistikoen ebaluazioa egiteko betebeharra jasota geratu da EAen behin udalegean. Zalantzarik ez dut, oraindik badugula bide luzea gai honetan. Eta gaurko egitarago ikusita, gaur aterako diren ondorioek hurrengo urteari begirako orubea prestatuko digutela. Hasieran esan dut, denbora aurrera doala, baina lui jardunaldiei dagokienez, aurrera joan ahala ekarpen are interesgarriagoak egiten jarraituko duela esango nuke. Hortaz, gozatu lagunok gaurko goizarekin. Egunon danoi eta ongetorri lurraldea eta hizkuntza jardunaldietara. Aurreko urteotako jardunaldietan arnasgunen garapen iraunkorrerako oinarriak mahai gainean jarri genituen eta horiek nola abiarazi zehazte izango da gaurko
erronka, egin beharrekoen ibilbidea zehazten hasteko. Horretarako, aintzindarien esperientziak ezagutzea garrantzitsua iruditu zaigu, eta nazioartean arlo hontan egin diren urratsak ezagutuko ditugu lehenik. Haietatik gurera zer ekar dezakegun edo guretzat baliagarria zer izan daitekeen aztertuz. Bestetik, udalerri euskaldunen ezaugarria kontuan hartuta, horietan garapen sozioekonomikoa modu iraunkorrean nola sustatu ere zehaztuko dugu. Erdigunean bertakoa jarrita. Horrelako ereduen inguruko marko teorikoa lantzeko proiektuak irabazi zuen Iñaki Arregi bekaren lehen deialdia, eta ikerketa horren emaitzak aurkeztuko dizkigu Joseba Garmendia egileak jardunaldi honetan. Bestetik, hirigintzak eta proiektu zehatzek hizkuntzan duten eraginaren inguruan ere sakonduko dugu, arnasgunen garapen jasangarria arkitekturalen ikuspegitik aztertuta. Horiek guztiek nola uztartu, abiarazi eta koordinatu asmatzea ez da erronka makala, eta horri ere heldu nahi diogu, hainbat herritako alkateen arteko mahai inguru horretarako baliatuta. Zergatik eta zer egin behar dugun zehaztuta, utzi izan dugu aurreko urteetan, eta gaur nola egingo dugun erabakitzea dagokigu. Ea lortzen dugun. Mi esker. Bueno, ni ane naiz eta euren izenean mi esker. Ona hurbiltzearren laugarrena naiz eta nik uste dut ja ideia nagusiak azpimarratu dirala. 5. edizioa dalako, bertara nola iritsi garen, ze gai aipatu ditugun aurreko jardunaldietan, baina gai guztiek prebentzioak, arlo juridikoak, tresnaren garapenak, hildo bat erakusten dute, hildo estrategiko bat, euren ikuspuntutik gaia egunerokotasun, gaurkotasun eta garrantzia eman zaio estrategikoki, baina eurek egin duena da maila akademikora ekarri, eztabaidara, hausnarketara, eta, ideia azpimarratzearen elkarlanaren ideia, ezta, gai hau maila akademikora ekartzea eskatu zitzaigun, beti egon da kontseilua hildo hau babesten, eta Gipuzkoako Foru Aldundia, eta, elkarlanaren emaitza, ezta, mailan gauden guztiok hori adierazten dugu, ez bakoitzak bere ekarpenak eta bere esparrutik hildoari egin diezaiokeen ekarpen hori, emaitza biderkatzeko. Eta bukatzeko eskertzea ona hurbildu izana halako garaietan, egia da, martzutik ibilbide luzea izan da honen antolaketa, eta gora beratzu ere izan da, eta gaur urtarrian 2021 hemen presentzialki teknologiarekin eta baliabide osagarriek, baina hemen egotea ere, nik uste dut garrantzitsua dela, lortu dugu, eta espero dut eguna oparoa izatea. Eskerrik asko.